ere oso ondo. Edurne pasabanek Manaslu du orain begiz jota. Madrilen aurkeztu du bere urrengo erronka. Berez 14.800 egin nahi ditu, munduko lehen emakumea izan nahi du 14.800 egiten, 10 dagoeneko baditu eta Manaslu 11.a luke irailaren enpatean. Abiatuko da Kalmandura. Tontorerako saiakera berriz, urriko lehenengo astean egin nahi du. 8.156 metro ditu Manaslu. Eta pilotazaleok gaueko 10etan hasiko den jaia.